Hirugarren domekia ospatzen dugu, eta domeki hau erdien dago. Pasoin dugu bi, eta beste geratzen jakuz. Eta pasabide honetan, Moisesen mesua, edo Moisesen bizitza agertzen da, guretzat oso esanguratsoa dana, ikusteko eta jakiteko. Moisesak segurazki beste era batean gurau eban jaungoikoaren adierazpena. Eta jauna era nahiko harrigarri batean. Nola agertu da? Sasia zutan egonik, eta ez eban desagertu. Segurazki Moisesentzat esan oso itxanguratsu. Baina eta guztiz ere, berentzat oso importantea zen. Jakitea jaungoikoa bere iluntasunean bere ondoan dagoala. Jaungoikoa errukiorra eta biosbera dalako. Eta horretaz aparte, jaungoikoa errukitusuna eta biosbera ikusteko, evangelioan ikusten dugu biosbarritu. Lagunek esaten dago moduan, Kristo jardinero moduan agertzen da. Eta hau da gure bizitzetan, gure bizitzetara etorten dela gu jabotea. Baina jabotzerakoan ez da hau egiten guk nahi dugu moduan, ez? Guk behar duguan baino. Eta askotan, zuaitzei, derrepente, hasten da, mosten, soberan dagoena. Edo ona ez dana, nahiz eta berantzat ona izan. Jaungoikoaren bizitza, jaungoikoaren presentzia barkatu gure bizitzetan, olantze ikusi behar dugu. Jainko errukitxuon guztien iturria, baraua otoitza eta errukikintzak epini dizkusuz gure pekatuen osabide. Begira bihotzonez gure makaltasuna. Autortzen dugunei eta bizkortu gaizuz zeure errukia handiaz pekaturen zamapean aurkitzen garanok. Garizumako hirugarren domeka honetan modu berezian gogoratzen gara, garizumaren hasieraz, bihur ezazu eta sinistu barrion. Jaungoiko errukiaren eta ontasunen sortzaile gisa irudikatzen dauan evangelitxoan. Ondoan danak eta egiten duzku gure bihotzak utxitu ditzagun, jaungoikoaren gandik eta orkoaren gandik urruntzen gaituen guztikrik. Garizuma garai honetan, tresna nagusiak baraua, otoitza eta limosna dira. Geure baititik hiru ekintzak ateratzen duzku esenak. Ikusteko zein txikiak garan, jaungoikoaren maitatezazun horretara hurbildu gaitezenak. Suspertzen, sendatzen eta bide egokien ibilarazten gaituenak. Kristoren eta mausen arteko topaketa garaginkorra izan daite. Errukitzu. Sakrifizio honek kortu daigula, zure parkamena eskatzen diardun hogei, zure zenide parkatzen jakiteko grazia. Bainei buruzko otoitzonetan barriro aurkitzen dugu izaera sakrifiziala. Gordin gabea, baina sakrifiziala. Kristoren emotia gure alde. Eta horrezagatik eskatzen dutzagu gure ontasunen gai izan gaitezan. Gure aitaren gan otoiz egiten dugunok, gure laudioak parkaditzara guk iraintzen gaituenei, parkatzen dutzugun bezala. Agian otoitz hau zerbait hurbilagoa da gure eguneroko errealidak. Parkamena eskatzen dutzu jaungoikoari, gure irainen gaitik eta gure desideren gaitik parkatzeko prest egon behar gara. Jarimak arbiturik zuri esker prozes doa surtero pasko misterioetara, otoitz gehiago ginez eta alkar maiteagoa izanez. Bizi barria emon deutzen sakramentuak hartuta, jainkoaren seme-alaben grazia batera heldu gaitezan. Garizumako lehenengo prefazioa, garizumaren esanaia espirituala. Garizumaren esanaia espirituala berba egiten duzkuni prefazionek, garizumako tarteko domeka honetan kokatzen laguntzen duzku. Lehenen dugu domeka da garizuman erabilteko eskatzen jakun prefazioa erabildezakeguna. Eta esaten duzku, emon esan zure fedunei, urtzerik eta urtze irrikatzen egoteko denbora hau. Paskoaren ospakizunerako alaitasunez eta posez prestateko. Garbik eta denbora bakotzak bere bizitza nobi izatera deitua dagoen horretatik hau da. Guztiok deituak egotera, Krintoren gandik urruntzen dauan horretatik, garbitu behar dauanaren kontzientzia azterketa egin behar dago.
prestaketa hori, Kristorekin dugun harremana sakontzeko otoitzean gorpuzten dugu. Baita lagunurkoagaz dugun harremana sakontzeko esaten zaion anaitasunezko karidadean be. Horren guztiak bizitza barri emoten misterioak ospatzen dago helburua. Misterioaz berba egiten dagoanean, garizum honetan bereziki bizitzeko gai izan behar dugun sakramento ez ari da. Gure bateoaren esanai gogoratzea. Eukaristia modu kontziente eta sakonean bizitzea, eta adiskidetzearen bidez jainkoak bezala parkatzeko gai izatea. Baina jainkoagaz eta lagunurkoagaz adiskidetu barkatu duzkue modu emonkorrean bizitzeko. Betiko salbazinaren agiria da jauna lur honetan datorko hartu dugun zerutarogi, egizu orain sakramentuz ospatu duguna egintzetan bete daigula. Eukaristia maitzara jaso duguna janari zeruko gile, jaso duguna gure bizitzetan errealidade bihurtzeko bidea dela autortzen dugu. Horrek esan nahi dau, graziari edegita egon behar dugula. Jangok hori itxi behar dutzagula gure bizitzak eraldatzen jaunartearen harrera ez dala. Jesukristori harrera egitea bakarrik. Ongi hobetzen dira jankonkoaren seme-alaben duintasunaz. Zaharrari horiek munduan izan zaiatzeaz, Kristok bezala erruki, osantzuntzu, bizi eta jangoikoen reinuak iragarten dagoen bozala erdiun be, iragarri behar dugu. Iatu egizu jauna, zeure fedeuron bihotza eta emon errukitzu zeure zerbitzari grazia, hau zuganako eta lagun urkoaganako maitasun iraunez, zure aginduak oso osorik betetzea. Bedeinkapen otoitzau, jaunari espakizun osoan sumatu dauan zerbait eskatzen dutzaguna. Baina orain argi eta garbi egiten duguna. Gure bihotzak zuzentzeko. Hau da, gorentetik sortzen den izarrari, Kristori, jarraitzeko jai izan gaitezen. Horrela, lagun urkoaren ganako eta jangoikoaren ganako maitasunaren tinko ereuteko. Eta horrela, maitasunaren ondorio diran aginduak beteteko. Hau da, aste honetako mezue, gure bihotza bihotz barritu behar dugu. Eta bihotz barritzerakoan argi eta garbi eduki behar dugu. Aste zoriontsua.